Iba Aritz Egea. Haupa, Aritz. Eixo, Aritz. Amarrekoa. Bat eta bi. Arratzaldeo. Exeri lasai, Aritz. Ongi etorri, Aritz. Eskerrik asko. Bueno, azken korrikaldia noiz egin duzu? Gaur egin duzu korrika? Gaur egin dut goizen, baina zueko hain aipatzen ezinaten belarra hauek medio, alergiagin nahiko lan da etxera belarrik etxita. Bai. Horrela ibiltzen zara? Urte batzuetan bai, eta urten orain arte ondo, baina azkeneko 10 egunetan, hoxe, belarra egin gabe zegoen, belarra egiten hasi dira, eta... Mendik korrikalari batentzat ez da, egokiena, ez da? Alaxe tokatu da. Bai, beraz, zure kolmoa, esaten den bezala hori da, ez da? Bai. Hori da, ez da? Alergia nahi izango izateke. Tokatu izan zaizu lasterke biltzea eta alergia etortzea eta ezin mukuak eta mukiak... Bai, gaina erraro xamarra da, ez? Medikuekin eta hitz egiten egon, eta beraiek esaten dute ez daukatela oso identifikatuta nik esatetena, baina ni oso ahul sentitzen naiz, muskulatura gogortuta bezala eta gertatu zait aurretik. Eta orain artean botikarekin nahiko ondo kontrolatu izan dut, ezin dugu gehiegi hartu, dopina eta ez dopina dela eta, baina aurten ez dakiz pasatu da. Nik uste gogozte gola horre momentu batean azaltzeko eta batean den atera da. Bueno, behar bada jakingo zuen aurten zuretzat ere urte berezia izango dela. Aritz, fuerte hasiko gara eta duela 2 egun zuk iragarritako mezuarekin, sare sozialetan iragarri zenuen, mezuarekin hasiko gara begira, Aritz Egea. Ez non inundik espero lako bukara eman izatea Zegamari, eta hori pasata, besterik gabe, pentsatzen dut denok jakingo ez dutela gutxi gora bera, edo itzaituztela entzate sorpresa zarrapatuko, baina 2025 izango da nire azken urtea mendi lasterketetan elite mailan, eta gero ere ikusi egin behar, baina azken finean erabakia hartuta dago, Zegamari aio esan banion logikoa da bezala, beti nire helburu nagusia hori izan da, beste guztia ere alde batera guzteko bautu haindet. Aritz Egea. Penatxoa. Erretiroa. Bai, momenturen batean iritsi bartan, ez da betirako, eta bai, ez da egun batetik bestera hartzen den erabakia, ez da gutxiago ere, kostatako erabakia, baina momentu egokian, nik uste. Zergatik orain? Galdera hona da, ez da, urte oso onak pasa izan ditut, iazko denboraldia izugarri ona atera zitzaidan, aurtengoa ere ondo hasi da, baina urte asko dira, 51 urte ere baditut, 3 seme-alaba, lana, eta dana uztartzea ez da bat erresa ez da, eta batez ere, ilusioa ere galtzen da, ez, lasterketak asko behin da berriz egiten, eta momenturen batean hartu behar zen, eta nik argi neukan utziko nuen egunean, oraindik ere goi mailan edo nolabaiteko maila ematen egongo nintzala, ez? Nik uste momentu hori oraindik badala, eta halaxe suertatu da, ez? Denboraldi hasiera xamarrean ere esan dut, horrela ja esan pakea eta urte hau ja lasai ez, baina beste psikologia batekin aurrera eramateko intentzioarekin, eta listo, ez da, ziklo baten itxiera. Eta esan duzunetik, publiko egin duzunetik, ze sentitu duzu? Lasaitasuna, ez da, lasaitasuna eta babesa, izugarrizko babesa harrituta, ez, nekin jendeak babesten nindula, nik lasterketetan eta sare sozialetan, eta gure kirola oso sare sozialetako kirola da, eta babestuta sentitu izan naiz, ez, baina esan eta gero, edo publiko egin eta gero, babesa izugarria izan da. Lasaitasuna eta hori ez, jendeak ulertzen du ez, eta askok ez lagunek edo familian ere, eta bazenun garaia, hori zan, ez, askok ez zuten ulertzen nola zan posible egiten nuena egitea, nire egoera, ez, esan deten bezala, ni profesionala ez naiz izan sekula, ni asko jota sasi profesionala, elitea, edo danadakoa izan naizelako, eta kostatzen zen, baina oso gustora egiten genuen gauza bat zen, ez, orduan, konpensatzen zuen nola baita esatearen, baina jendearentzako nik uste ulertzen zaila zela. Oraintxe ikusiko dugu irudietan nola iritsi zinen igandean Zegama Aizkorriko helmuga horretara, 47. postua 4:25 denborarekin. Hortxe, ez zaude bakarrik. Seme-alabak izango dira, pentsatzen dugu? Seme-alabak, Andrea, atzetik lagunak, eta hemen ekarri duten beste oroigarri batzuen artean, ez da? Orduan zuk ere txapela irabazi zen. Txapel segula iraziten txapeleko onena, ez da? Nire ideia izan zen, Zegaman ateratzea, nolabait ere ekipoko kamiseta, baina
Eskerrik asko ematen jendeari, ez da, nolabait ere, nekien Zegaman beti bezala zale pila bat izango zela, eta nolabaiteko eskerrak emateko kamiseta hau prestatu non, eta gero nik ezer jakin gabe, lagunek, neskak, Andreak, taldekideak, taldekidek izan dakok eta prestatu ziaten kamiseta hau, ez? Hala, eta nik txoria duen maite. Bai, asko gustatzen zaidan esaldi bat, eta bueno, Zegaman orain dela urte batzutako nire helmugan sartu nintzen horrekin, eta horrez gain, gainera txapel bat ere egin zidaten, Bai. Ze polita. 12 Zegama. Bai, espero gabekoa, eta honez gain gainera lagun batek ere gero bertso bat ere abestu zidan. Sekula zidatate bertsorik abestu, eta Zegaman bat, eta gaur zuek beste bat. Eta negarrik edo egin zenun, hori dana jaso, eta talako mai... Ez daiz ni oso unkitzeko zalea, edo. Baina momentu hortan bai. Eta lasterketan zehar ere, lehen Xabierre komentatzen nion, ez da, atera nintzen pixkate banere maia emateko gogoz edo, segituan ikusi non etzala eguna, psikologikoki ere ez negon hortarako, eta erabaki non deskonektatu, konektatzeko, ez, jendearekin konektatu, lagunekin geratzen nintzen, besarkadak, agurrak, disfrutatu izugarri, jendeari emandako babesa itzuli nahi hortan, eta tramo askotan negarraren puntuan ibili nintzen, eta helmugan ja, negarraldia, gauza asko etortzen dira, ez da? 12 urte pasadia nire bizitza honen inguruan giratzen, ez da nerea eta ingurukoena, hori ere gogorra da, nire familiak azken finean nik egin nahi izan dudana egin behar izan dutelako, ez da? Da nolabaiteko liberazioa, pena ere bai, ez? Oso garrantzitsua izan delako hau nire bizitzan, baina bizitakoarekin egia esan oso gustora geratuko naiz. Hemendik urte batzutara garaipenak eta agian gogoratuko ditut, baina hau seguru gogoratuko dudala. Eta ze esate zizuten, seme-alabek eta gertu-gertuko horiek momentu horretan? Grazientziat, ertainak, seme ezarrenak, arek esan zian sekulet zitut negarrez ikusi. Ia ni ere hasi naiz. Ba, listo. Eta bai, momentu oso hunkigarria izan zen, ez da? Umei asko gustatzen zaie, egia da geroz eta gehiago kostatzen zaiela, ere bai, lasterketara jutea, ez? Ezarrenak 11 urte egingo ditu, beste gauza batzuk eskatzen dituzte. Baina nik uste gozatu dutela, eta bueno, aitatxok, ez, beraiek ditzen daten bezala, gauzak nahiko ondo egin dituela, eta beraiek ere nolabait ere arro sentitu izan diala, eta bueno, gustatu izan zaiela. Baina suertea izan duzu, ez? Zure familia guztia, zure atzetik ibili da, ez? Zure ibilbide profesional hortan, ez? Izugarrizko suertea, lehenengo Andrearekin, ez da? Berak esaten duen hala ezagutu ninduela, ez? Ni mendilasterketara izan aurretik triatloietan ibiltzen nintzen, eta bueno, horrelako kiroletan, eta beti horrela ezagutu izan nau, baina horrek ez kentzen, gero urte guzti hauetan egin dituzten sakrifizio guztiak, ez, niregatik, eta bueno, askotan esan dut, ez, beste aita batzuk parkean edo zeuden bitartean mani entrenatzen egon, ez da, eta bueno, momentu, nire seme-alabekin momentu asko galdu ditut, horren konstiente izan naiz beti, baina jazta, bukatu da, ez, hemendik aurrera ja saiatuko naiz berreskuratzen. Ariz, dena den esan duzu gauzak nahiko ongi egin dituzula, gauzak oso ongi egin dituzu, Zegaman lau orduz barrutik sartu zara, eta Euskal Herrian oso okerrez banago 3 bakarri zarete, hori lortu duzuenak. Bai, eta nik 3 aldiz egin dut, ez da, eta bat azkena iaz 40 urterekin, ez, hori bai izan helburu bat iaz. Bai, gauza kondo egiten saiatu naiz, ez? Azkeneko urteetan gainera nahiko enfokatuta, ez? Hasieran jolas bat bestela edo hasi zen, kualitateak nituen besterik gabe, juten ginen eta emaitza honak izaten genituen, egia da mendilasterketan mundu honen maila izugarrigoa da, ez? Gazteak, mundu mailan ere geroz eta globalagoa. Baina bai, egia esan ezin naiz kexatu, ez? Emaitza aldetik oso ondo eta batez ere bizipenak, ez? Niri mendian lasterketa egiteak mundu erdia ezagutzea eman dit, ezta? Lagun pila bat, leku guztietan, inglesez ere hitz egin eta trebatu, eta, bueno, denetarik, ezta? Planari buruz galdetu behar dizut nik orain zuri, ze plan hemendik aurrera, batetik abendura bitarte, eta gero? Abendura bitartea agian ez, baina urrirara bitarte edo, lehiaketetan jarraitu, alik eta emaitza honenak edo behintzat nire aldetik alden guztia eginez, eta gero datorren urterako kirola egiten, seguru. Zer lasterketetan izango zara? Seguru OCC-en Txamonixeko UTMB-ko zirko handi hortan egiten den lasterketetako bat, iaz oso ondo atera zen, urte nola ateratzen den, hori helburu nagusia, urtengo helburu nagusia hori izango da bai. Erki, bueno, lasterketa